Bueno, duela aste batzuk ondorengo notizia honek urteban, esanez, zelan Australian 16 urtetik berako pertsona orori sare sozialen erabilera hori debekatuko dotziela. Usteot, erabaki zuzena dela eta ondoren azalduko itxua zen arrazoiek tarteko ondorixo positibo dukiko ditxuna. Bueno, azteko esan bidan, erabitan sare sozialen erabilera hori depresio sintoma eta antzietate maila altuagoekin lotu zala. 2024 urteko metanalizi honetan ikusi izan modu, 153 azterlan bildu ondotik eta milioi bat nerabe aztertu ondotik, sare sozialen erabilera hau depresio sintoma eta antsietate maila altuagoekin lotu zalako. Eta nerabe hauetan hasierako osasun mental hori edozein izen dabe, altu hau edo baju haue, sare sozialen erabilera hau depresio sintomen gorakada batea lotu zen. Sare sozialen erabilera honek gainera, gorputz irudixan arazuk eta distortzinoi eragitzen ditxula ikusi da. Bereziko arazuk emoten di, gorputzarekiko postasun falta bateaz, elikaduran asmenduekin, eta irudiarekiko gehiegizko ardura bateaz. Eta hau berezik ikusi da, neskan erabietan dela nabarmenena. Sare sozialetan denpora gehien pasetan daben nerabe estatu batuarrek ikusi da, elikaduran asmenduak izateko askoz arrisku altuagoak daukiesela, erabilerarik bajuena itzen daben nerabiekin alderatuz. Sare sozialen erabilerarik intentzioenak ikusi da gainera sekulako loturi daukela ziberjasarpenekin, autolesiboekin edo ideia suizidekin. Hori danak gutxi ez eta sare sozialak maizen kontsultatzen dituzten aur nerabik ikusi da, mendekotasun portaera horretan oso ikusi zen gure sari sisteman aktibazioak jasaten dituztela. Alan dabe, honedanak ez dago esan nahi sare sozialak pertsona danentzak kaltegarrixek dizenik. Baizik eta garapen bidin dago esan aur nerabe honen garuin edo burmuinek, ez dago esela preparaute etengabeko konparazio, algoritmutan, osasunari buruzko desinformazio, ziberjasarpen edo portaera desegokixetan oinarritzen dizen eduki horre jasotzera. Eta amaitzen juteko akordau neurri honek ez da bela aurren dibertzinoi debekatzen, azkenin mileka era ezberdin dauzelako dibertitzeko. Bukatzeko usteot danok aitortu biko geunkela, enpresa teknologikuk manipulazio psikologikorako inoiz ondan makinarik indartzuena eraiki dabela eta hau zuzenin aurrei emondotzula.